Isier Alonso naiz eta mendi eskiko lasterkari naiz. Pirramenta, altitoi, karolo, izen handiko probak dira horrek hasi. Topera? Bai, bueno, eguraldiak, edur kondizioak eta baldintzak jaitezkoen bitartean guztoko itxaten jarraituko neken lasterketa dira. Zer dakoi berezia horrek? Danetik, aitatosun batzuk teknikoak dira eta oso ibilbide politian, da beste batzuk giro eta euskal jende asko batzen dauen giro honeko lasterketak. Mendiko eski denboraldixean ipintzen duzu urteko zure fokua, lasterketa teknikoak gustoko dituzu? Zeratik? Nik beti izaten dut, ni ez naizela atleta bat, ni naizela pertsona bat mendixan azkar mogiten eta ondo mogiten dakina. Hortaz, lasterketa teknikoetan emaitza eta errendimendu hobieta ateotza. Nez eta igual exigentzia maila handixo behauki? Niretako ez. Niretako exigentzia maila handixo badakoi gaitasun fisiko altu eskatzen duen lasterketak. Lasterketa teknikoak eta bikoteka. Egiten duzu danak edo ez? Dauze lasterketa batzuk diala bikoteka, teknikotasuna altuena da koinak, eta bikoteka da segurtasun neurri bat moan, azkenean eta gaina denporana batera joan biozu, bata bestiai lagunduaz, eta beste konpromesu puntu bat eskaketan dago. Eta bikoteka egiten duzunean, beti bikote berdinakin edo proeban ezaugarrien arabera aldatzen faten zai? Normalien izaten da logikoena temporada bat hartu eta bikote berdinakin ikia bikotekako lasterketa danak, baina aurten kasu desiente aldatu dut. Arrazoia hori ezaugarrien arabera ez neke esango, bai izan leke arrazoi hon bat, baina gehien bat laguntasunan eta momentuan libre dauen pertsonien arabera. Eta bikoteka eskiatziak ze ezaugarri eskatzen ditu? Eta hien dut, bixen arteko konfiantzia ezinbestekoa dela. Bai, hori lehenengo gauzia, ezautu izan dut, azarriak egon dira, bat egun hortan egun okerra eki dagoelako eta igual beragatik emaitza errendimendu txarroa lortu dalako, hori da importantiena, hori konfiantza egitea, baina baita gaitasun antzerako egitea, bai goraka eta bai beraka. Hor bikote baten batek gaitasun ondixo baldimako goraka eta bestiak ez, bikotia goraka ez dira fango eta berdina, beraka habilidezua dana, oso azkar jauko dana, bikotia baldima da apurate, ez dana ondo jaiten, horbe, Eta hori landu iten da, hasi? Bai. Edo berezkoa bihar da zehose? Ez, dana landuleke gaur egun. Berezkoa beti dau, bai goraka gaitasun fizikoan hori eukin bida, eta berakabe habilidadia, baina landu hileke asko. Mendiko eski probetan be, aldapa bera irabazten dira lasterketak? Esango neke aldapa bera irabazten dira. Zalantza barik, bai. Goraka, minutu bat eta ateko inbiozun esfortzua goiti bera. Gaitasun oso hona dakon batek, 200 metroan minutu hori kendu dutu. Azkena altitoi. Esan duzu, eguraldiak ala moduz dabil. Horrek aldaketak eragin dituela eta ez da betiko beste politia izan. Bai, egia esan zoritxarrez kirol hau oso baldintzatuta dago eguraldi eta edur kondizioagatik, eta kasu honetan ez da tokau eguraldi honena eta apurate pista inguruko zirkuitua izan dira bi egunak, larun bat eta bai igande, eta nik antolakuntzak bere eskun dauden dana injau adik eta lasterketa honena eta bateko, eta eskertu inbiar, bentsat aurrera eruan dela eta ez dela bertan geratu. Ze oin ez dago, oin dela urte batzu moduan edurpila egiten, horrek mendiko eski demoraldixan beragin jaukiko dago ez? Bai, baita. Baina egiz ezaten botzut, mendi eskirako ez da edur asko gura. Ez da pistako eskixan moguan, kondizio batzuk bia diala, gu edur justuakin normalian konforma jenga.
Distantzia luzeko munduko txapelketan egongo zara, bigarrengo uste dut, dela 2 urte begon zitzen. Italian, oinguan be, ze zegoarre ditu metzalanako proba horrek? Bueno, da lasterketa da lineala, azten da Zerbinian, eta pasaien dau Monterrosako mazizoko 4.000 metroko tontor pare bat, kastor, ezaguna, jente askon dago ezaguna bat, eta glasiar zati asko bai, hau normalian irukoteka izaten da lasterketa hau, baina aurten munduko txapelketa danez binaka jarri daue. Gero glasiar zatixak sokan lotuta inbiozu zure bikotekin. Normalian bikotekako lasterketak ez dira egiten sokan lotuta, baina kasu honetan glasiarrian dauen arrakalatan jausteko dauen arriskuatik sokan inbiozu zati batu gora eta baita bera bai. Orduan, zailtasun tekniko altu bat gehiketan da honi. Altura handiko ibilbidea da, bai, 4.000 metrotik gora paso pare badako, eta orduan Eta horra egokitzeko aurretik, zer egiten duzu, Edo joan esko zuen gorputza, altura horretxara ez dutuzte, baina... Ez, altura horretxa oso jendea da gutxi dau, normalien profesionala dana eta hau kompetitia fango dana, segurazki oin ibiliko da alturako entrenamentu egiten edo alturara igota loitera eta hori lanketan. Guk dakunakin aurrea. Zuek 8 ordu lan eta aldanean mendira, ez? Bai, hori da. Naiz eta askotan emute txauen profesional baten moko garantzia eta gero ez du baloraiten hainbeste gero euratik hain gertu gauzenean, eurakin batea gauzenean lasterketan, baina bai, holaxe da gure egunerokotasuna eta hau disfrutetiko egin du. Mendiko eski lasterketetan, zauz 2017 okerrez baldiman hau, zati bereziki modalidade hau hasier? Zeatik... Ulertzen dut eskiatzea guztoko duzula. Bai, eskiatzea guztoko dakot, mendixea guztoko dakot, eta nik uste dut mendi lasterketak bai dia mendi inguruan, baina mendi eskiko lasterketak dakoi alpino.mendiko geixau, askoz geixau dako, eta hori da guztaren txatena. Eta gero eragin handixe auki dau lankiden moan mendi eskiko, Euskal Herriko veteranoenetako bat, Aitor Otxoa, Oñatiarra, lankide moan dakotela, eta arek sartu dut, nik uste dut, beneno ondixena. Bai, jarraitzia ziren haren arrimon eta gero bakoitza bere bidea, ez? Bai, behitu, nire lehenengo mendi eskiko lasterketia, behakin izan zen, altitoi bat, eta azkena bikoteka injotena izan zen Pierramenta, dala mendi eskiko lasterketa mitikuena, behakin inoen bebai, kriston hori izan zen, ziklo bat izteia moan, ez? Eta ez du deskartetzen egunen baten berriz behakin beste lasterketan bat bikote jego. Ze beha gundik amadabil. Bai, aurten Pierramentan egon da, nerekin batea, eta beste bikote batekin, baina aurten gainea 20. edizioen jo Pierramentakoa, beha izango dela 2. pertsona Pierramenta gehixen dakona, mundu danean, eta baloraitzekoa dela, jarreketan da baina ilusio horrekin jarreketia. Mendi lasterketak, mendi eskixa, baina gu hasi erraz eginean ikusten mendi lasterketetan. Bai. Edo hasi horrin zinamentzat. Bai, hola, kompetizioan mendiko lasterketatan hasi nintzen, batez be, azkenen herrixan dakun ez, lasterketa Euskal Herriko, jarraitze gehixen dakon lasterketa bat segaman ondoren, eta hori da, Loñoko egoera, eta horrekin hasi nintzen hor sartu txaten, da, intxut, temporada batzuk, eguneko hortara zentrauta eta Euskal Selezioakin eta lasterketa ezberdinetan, eta baina egiten dut apura gehiago diversiño moan eta udan be guztain txatapurate forma puntua mantenitia eta naiztan lasterketa gutxiin, baten beste guztain txate. Ze mendi eskiko denboraldixak hasi eta bukaeria dako, beti be eguraldixan menpe, baina ez dut uste zu geldi gotekoa zarienek. Zori ez, sofan ordu edo minutu gutxi pasaien du egitza. Orduan, mendiko eski lasterketak ez dauzen beste garaixan zeiten dago hasierrek?
lehen gehiago mendiko lasterketak egiten eben, baina, bueno, oin apura bat kirola generalian. Normalian mendialdera, eta bai gehiago aprobetxe egin dut, bueno, asteburuak furgonetiakin edo hortiziar joateko, bai bizikletaikin, bai eskaladatzeko planaikin, edo korrik egiteko planaikin. Baina, bueno, apura normalian mendi inguru edo lako ingurutan, playa askorik ez. Egisa da, zu egiten dituzuen probetan be, turismo egiteko, bueno, ez dakit turismo egiteko, baina leku diferenteak ezagutzeko, bai. Bai, egisa esan leku asko ezagutu dut, eta askotan oporrak aprobetxo ditut, bueno, lasterketa baten eskuzan, bueno, egun gehitxugo hartu eta inguruak ikusteko bai. Munduko txapelketan ostian, relajauko da purtxo bat, hasier? Bai, azte pare bat bentsate saiatuko naiz aldan, bueno, apurate kirol edo gutxien egiten edo gorputzak eskatutakoa, burua eskatutakoa eta lasaixo beten bai. Eta munduko txapelketarako ez duzu galdetu, baina ze asmokin zoiaz? Bueno, nik hau regalo moan hartzen dut, bai, sari moan, ninjako temporaldisa eri eta bueno, ukitxeko erregularidadiari eta disfrutailera eta bukaketara. Hor ja emaitza on bat ezinek esan, nola zer izango zen, baina bueno, bukaketia... Bueno, buelta ningu behar bat esango dozazu. Eta gero, 2017-tik diarduzu honetan, badakotzu hor, begiz jota, gorriz markautako proebaren bat, itzorduren bat, alako ultraren bat. Mendi eskixan esateoztazu edo... Edo bestela. Ba ez pentsau, momentuz, bueno, hola ondo nabil, gustora nabil, eta ez dakot, ez tozten muten inbixeik, distantzia luzioak ez tozten bixean askorik emuten, ez da korrika, eskixean bau da luziena, eta gutxi gara bere izango dira, 6 bat ordu, 7 orduko lasterketa. Niretako beti izan dut, dibertsinua dauela korrikan da kirolian 6-7 ordu arte. Hortik aurrera, ja ez da niretako, bai, sufrimentu larrei da, nire ustez. Munduko txapelketara begira geratuko gara, hasier, sorte on, Italian, eta hemendik aurrera bai, eskerrik asko. Bi esker zuei.